nintza eskarrak zizuna zure jarri gaia, ezta? Venga, guazen gora, altxa, baunitza. Bai. Agurran aurreko azkeneko saioa. Lehen, esan dizuet zuek lau entzule zinatela goen daukazue errebantxa hartzeko. Aukera. Hemendik hasi nahi badezue hortik plaza zuena da nahi dezuen bezala antolatu. Ea, begiz jotzen dituzuen lehen zuek kritikatzen, zuek goraipatzen, zuek mimatzen, zuek xaxatzen ibili dian entzuleak. Ea, detektatzen dituzuen zeintzuk izan dian. Bai. Tekniko, hiru mikrora jaiste bai? Aurre eman. Bai. Baina eskez nuen destakatu nahi ikuluan kantatzeko. Gaixoa ari da aipasatzen Kristoren lotxa itzela. Eta gainera deus erran gabe bere errua ez dela. Neskatina hortxe egon da, orain keinu oinal gara. Baina amari ontxe esan dio, joan nahi dut bertso eskolara. Baina aurkitu beharko nuke nere epaile krudela. Zeinek esan du ama izateko nahiko ondo nagoela. Ta zuparreka zaude hor baina ez soilik begiralean. Pozik izango zinateken gaur Maianen irakaslea. Bai ikusi dut bazterretik Kristonak ta bi esaten. Semearekin ala joaten da pintura kamioi baten. Edo agian lehen honintzak
aditun hoien truke. Nere irakasle ordez igual zure, ikasle izan nahi luke. Bueno, igual da, aukera bada, ta niri ez dit ardura. Poltzoan daukat ta emango dizut Espainetako pintura. Apunte batzuk hartu dituzte, emaztei esateko. Guri egurra ematen batzuk, zebiltzanekin ta ekin. Zuet zaituzte inoiz kritikatzen, hain gero itxura horrekin. Ta begiratu zein izaten den, zaio denetan probleman. Diputada naiz eta neuk daukat, hemen famarik txarrena. Naiz ta horregatik esaten duten, zuri buruzko gaizkia. Onintza hori ez altzen izan, bazure erabakia. Hemen dago gure alkatean, haupa oiane bimuxu. Nik kredentziala poltzoan daukat, ta zuk ekarri alduzu. Zuk fama ona izatea hori, besterik ez gendun falta. Baina zu lasai Rajoik zuk baino, fama txarragoa dauka. Gure honintzak diskrezioan, askorik ez du balio. Oba Rajoiri gaurko freskura, botako bazen izkio. Alkatea ikusi ta beregana, hurbildu da bat-batean. Aizeinen ongi moldatzen zaten, politikoen artean. Oso guapa naiz ta dotorean, baina ez enaiz diskretan. Gauza denetan ona izatean, gehiegi izango zenetan. Espainetako kolore hori, lehen izan denez tarteko. Rajoiri esan bere Espainia,
izateko